Bilbao Hiria Su Artifizialen lehiaketaren 33. edizioa da aurtengoa. Hainbat suetxe etorriko zaizkigu nazioartetik eta horren erakusgarri besteak beste atzoko piroteknia pirocenter suetxearen ikuskizuna. Brasilgo suetxea, kolore asko, kolore finak, zarat askorik ez, hemen guztietarako iritsiak izan ziren. Claudio, zaratatxua da? Bai, gustatzen zait traka badakizu eta atzokoa... Eta ni kolore zale, orduen oso gustora geratu ginen. Bai. Gaur Alemaniatik dator Beisel izeneko suetxea, Beisel Piroteknik izeneko suetxea, 100 urte dituen suetxea. Hauek iragarri dutena da. Efekto klasikoak, baina teknika berritzaileekin. Beraz, ikusiko dugu, hori tradizioa eta zaharrak edo klasikoak diren figurak zeruan berehala ikusiko dugu, 10 erdietan. Hori da, eta bitartean, besteak beste, gaur gurekin egongo dira gure reportariak, kirola eginda danokatoz. Bilbon gora eta bera danok ibiltzen garalako. Ibiltzen garelako. Ibili behar da hiri ederronetan. Baina kirola benetan, kirola egin duena, besteak beste, Sandra izan da. Sandra, Gabon! Bai, Gabongo harria zer moduz, guk gaur giro bero-bero atopatu dugu nun eta Kaialden dantzan ibili gara, aerobiton izeneko barkatu ekintzan ibili gara, eta gero egon adi, agian pausuren bat erakutsiko dizuet eta. Aerobiton jadagoeneko klasikoa bihurtu dena. Elader Iglesias, nondik ibili zara, kalez-kale ibili zarela esan didate ala alda? Baita ere, kalez-kale ibili gara, gora eta bera, eta jendearekin hitz egiten aurreko gauetan atera badiren, jaietan ateratzeak betekartzen du ajea ere, horri buruz hitz egin dugu eta gero kontatuko dizuet. Buruz hitz egingo dugu, beraz. Oso ondo plana daukagu gaur ere Su Artifizialak ikusteko, eta aurretik Juan Maria Burto Bilboko alkate jauna gurekin. Alkate, Gabon. Gabon. Hiri ederra gabiltza esaten, gora eta bera ibiltzen garala gabiltza esaten, baina horrela da, ze esango dugu ba? Hiri ederra beti, baina aste nagusian ederragoa esango nuke ez da. Eta izugarrizko giroa dago, kale guztietetan, así que momentuz esan dezakegula oso pozik gaudela. Pozik, behintzat, lehen asteburuia dagoeneko gainditu dugulako, ikusi genuen, irudietan ikusi genuena izugarrizko giroa zapatuko edo larun bateko gaua, behintzat txosnetan, giro ederra, egun osoan zehar, zeren badakigu eta txupina. Hasi ginen txupinan eta gero egunean zehar jendetza egon zan, eta giro ona zuk aipatu duzu eta nik uste dut alase izan dela, eta giro ona urrengo egunetan baita ere, igandean ere, eta momentuz esan dezakegu aste nagusia ondo doala, eta holantzen jarraitzen badugu oso pozik, nola ez? Esan zuen alkateak urduritasun horiek hiriko arduradun moduan eta honelako erronkarekin aurretik, 9 egun, zenba jende ibiltzen den gainera, bertakoak datozenak, jende asko dago eta hori guztia ondo kudeatu behar da bai? Bai, horrezegatik egunero gaude urduritasun horregaz, goizeko lehenengo momentuetan azten gara aztertzen zelan joan dan gaua, ze gertatu dan, ze ez dan gertatu, eta horrezegatik beti nahi itxoiten geure zinegotxia, segurtasun zinegotxia den Amaia Arregiren deia, eta deia hori hartuz gero eta ikusiz dana ondo egondala, neu be lasaiago geratzen naz. Hori izan zen, aurretik ere aitortu zenuen, zure erronka nagusia, segurtasuna mantentzea. Bai, oso importantea da. Beti da oso importantea, baina azte nagusian jende gehiago dagoenez, tonto gehiago baita ere, eta hori kontutan hartu behar dugu, horrezegatik jende guztien jarrera oso importantea da, eta poliziaren lana baita ere. Esaten zabiltz, alkate, ez tala bez helburua, jendetza biltzea edo jende kopuruak, urtetik urtera gainditzea. Kontua dela, aste nagusia, eta esan duguna, errespetu nagusia ikusten ditugu, hainbat, kanpaina badabil eta hirian zehar ikusten dugu, apurtxuet danok ondo pasatzi eta festak ondo joati, ez da? Bai, hori da geure benetako helburua. Agresio sexista barik, izatea, agresio machista barik, agresio homofobo barik, eta azkenean dana ondo joan dadila. Dana ondo joaten bada gure helburua beteta dago. Hortik aurrera, jende gehiago etortzen bada, hobeto ez da, baina hori ez da geure benetako helburua. Bilboko aste nagusiaren formula arrakastatxua da, alkate. Argi dago, 600 ekitaldi baino gehiago programatuta. Gainera egunean zehar, gaur pasa naiz, areatzatik, pistoa egiten ari ziren bitartean, beste batzuek kontzertua entzuten. Erraldoiak buru handiak adin guztientzako. Ibili zara umetxoekaz, irudiak ikusten gabil. Iruditan, umeekin egon zarela.
Jende guztiarentzako edo publiko guztiarentzako ekitaldiak beharrezkoak dira, garrantzitsuak. Baina estrategikoki nik badakit, alkatearentzat, gazteak, umeak, umeen parte hartzea garrantzitsua dela. Zergatik? Bai, nik gogoratzen dut nola gaztetan, neutzako baita ere, gaua zan, geure momentu nagusiena, ezta? Baina oraintze, ikusten dut nola, egunean zehar, goizian badauz hainbeste ekitaldi desberdinak. Zuk aipatu dituzu ekitaldi asko gaur goizean. Eta guk nahi dugu umeak benetako protagonistak izatea. Horrezagatik gaur gastronomikoan beraiek egon dire entzaladak eitzen. Eta gero txikigunean beraientzako da esparru oso berezia eta divertigarria beraientzako. Gaurko umeak izango dire etorkizuneko gazteak. Zalantza barik. Eta horrezagatik, aste nagusiaren mami hori mantentzeko oso importantea da gaurko umeak parte hartzea geure Bilboko aste nagusian. Hiritar sentitzie transmisio hori egitea, zalantza barik. Hori da. Eta oso polita da umeak disfrutatzen ikustea. Erra. Bueno, ze arrakastatxua baleren desfilea bai, ikusi genituen irudiak ikaragarria da. Zoragarria izan zen. Eta nik egon nintzen lan disfrutatzen eta ikusten beraien aurpegiak, balea datorrenean, beraien oso urduri jartzen dire, eta oso polita giro itzela. Eta esaten gabiltze, alkate, helburua noski ondo pasatzea dela danok behar dugu gainera, momentu bat ondo pasatzeko, errespetua esan dugu noski, baina purtsu bet erakutsi bai. Guk sentitu nor garan eta herri egin, eta datorrenak erakutsi, zer dagoen, danok ibiltzen garalako kanpotik datorren lagunen batekin, eta ahozabali geratzen die danak. Horregatik geure kultura aste nagusian erakusten dugu, nola garen erakusten dugu, nortzu garen erakusten dugu, eta hori egiten dugu beti errespetu osoz, eta aste nagusia baita ere geure nortasuna adierazteko momentu oso berezia. Astelenean gaude, hemendik igandera bitartean, aste osoa. Bai, geratzen da. Geratzen da oraindik. Zein da kezka nagusia alkatearentzat, ez dakit kezka edo, arretak handienan non jarriko du alkateak orain? Segurtasun aldean ipiniko nuke, agresio barik jarraitzeko izango da lehen aipatu dodanez, helburu oso importantea, hor daukagu izugarrizko erronka, eta hor murgilduko gara, dana ondo irteteko. Ia holan badan, neuk izango dut agian sortarik onena, oso gustora ibiltzen egilako leku daratortik, eta zer, gertatu barik oso ondo pasatzen dugulako. Bikain pasatzen dugu. Bikain pasatzen dugu, eta seguru gainera, Kezka, esan dugu, alkaterena, baina onena, eta aste nagusik onena, eta zeuretzat onena dana, etxeko baten egongo dalako gauri begire inbidiz jota, zergaitik etorri behar da, baten Bilbor egunotan? Behitu, geratzen dire gauza asko oraindik, ez da, nik behintzat aipatuko nuke Rozaleneko kontzertua. Nik uste dut izango dela oso polita, oso berezia aste nagusi honetan. Gero, segaitxik ez, ni pertsona nagusiak geure aste nagusian oso importanteak dire. Eta bereaik sentitzen dira parte direla. Horrezagatik, bilbainadak beraientzako da, eta egunero, egun batean joaten bazarie, ikusiko duzue beteta dagoela egunero. Momentu horiek oso politak dire. Eskerrik asko, alkate jauna, hemendik aurrera lana badaukazu. Bueno. Eguneroko lana izango duzu gainera. Saiatuko gara apurbet disfrutatzen baita ere. Hain leku honien egonda geratuko zara zu artifizialak ikusten. Bai, ikusi behar dire, hori da eguneroko egin behar dugun gauza bat. Zeien detza mugitzen da, bai, ikusten. Nik egon naz bueltatxo bat emoten eta subitik ja, ona netorrenean zegoen jende asko. Gozatuko dugu geupe sekulako plana daukagulako hemen gauero osoak ikustie. Alkate jauna, eskerrik asko. Eskerrik asko, eta disfrutatu poret ere bai. Saiatuko gara, seguru baiet. Saiatzen ari gara. Saiatu barik ateratzen da. Bai, programa honetan gero hitz egiteko jakin behar da. Eta joan behar gara, leku ez bakarrik gauez, egunean zehar ere joaten gara. Eskerrik asko, agurto. Eskerrik asko zuei. Zorteon, kalera joango gara, kalean giroa dagoelako. Bai. Gure reportariak hortik ibiliko dira, norekin egingo dugun bat momentu batean, Eleder edo Sandra, hortik ibiliko te diren. Sandrarekin egingo dugu bat.
Sandra, Kiku! Hemen nago ekipo Gabon berriro. Nengoen hemendik entzuten oso adi Gulakate jaunak esaten duena, eta egia da Bilboko aste nagusian, denetarik dago denontzako ekintzak, baina gazteok zer nahi dugu? Konta jasue pixkatz bat, Gabon. Gu adibidez ikusi nahi dugu bihar txotxetan egongo dien kontzertuetako bat Rosa etorriko dela, eta ni gutxienez horri interesa daukat. Zer ezin dugu galdu aste nagusi honetan? Guretzat ezinbestekoa da barraketara joan, beti, egia esan, eta bai, gutxienez egun batean barraketara joan, eta igual bokata bat hartu eta hemen soak ikusten. Bai, egon, en plan, asko gustuko ditugu hori egitea, normalean, bai. Plan ezin hobea, eta hemendik 3. egunaia, egun asko gelditzen dira, zelan indarrak? Indarrak onak nire lehen eguna da, orain, baina funtseskoa 12etan Arriagan herri kirolak eta bebai pilota dekogu eta doainik. Osea, que es que nire txako el plan perfecto. Pilota eta herri kirola, no? Ez da broma. Ezin hobea. Geunden komentatzen, jaia bai, baina kirola ere bai. Ni gaur, egon naiz, kirola egiten, dantzatzen pixkat. Nahi duzu ikusi? Emango diogu pasua. Aurrera. Paso doble bat Lasturko plazan, txitxarro irekita egongo bazan. Gaur Bilbon dantza, musika eta kirola batzeko momentua llegatu egin da. Ongi etorri, aerobitonera. Lasturko plazan, txitxarro irekita egongo bazan. Jaietan gaude, baina pizka bat kirola egin behar dugu, ezta? Urtero egiten dugu, ondo pasatzeko, dantzatzeko, disfrutatzeko. Gola Aerobito! Kasualidades, etorri gara ona. Eta zer moduzoa? Ondo. Ondo, gustora. Ondo. Dantza egiteko prest, kirola. Zuek dantza ikezala. Dile algo maginez. Dile algo. Allá abajo. A tope, A tope zauti. Geneuden pasatzen eta ze festa hemen. Supinero, a tope. Altxa, aire. Paso doble bat Lasturko plazan. Zertara etorri gara gaur. Kirola egiteko eta ondo pasatzeko, bi gauza batera. Txintxino txapatriketan, Ameriketa. Bortxe, arratsaldeko giroa, giro ikaragarria Bilbon, gaueko 10:13 minutu dira, eta horixe, zerutik zuzenea une honetan daukagun irudi hori, zu artifizialak behortzi ikusiko ditugu berehala. Berehala, Beisel Piroteknik, hau da, Alemaniatik etorri den zuetxean, lehenengo aldia izango da, Bilbon egiten dutela. Ikusiko dugu berehala, baina ja dagoeneko hemen artistak dauzkagu. Gainera, bihar estrenatzen dute eta etorri dira eskerrik asko. Eskerrik asko! Eskerrik asko zeuei, merci. Tongola, zer da bihartik aurrera ikusiko duguna? Bueno, izango da... Ze tongo da, tongola. Asi da, benetan, zelako... Ze batakigu tongola. Bai, izango da tombola bat euskaraz izango da, zebaidek ixe, azte nagusi izan, programazio ugarixok itxendola, baina antzokixetan euskeraz ez da egoten askoik, eta gu egongo gara Ugaitz Alegria eta Ainhoa Etxebarria, hortxe ondarrutarbi Bilbon antzesten, tongola egiten zariak. Tongola eta tombolan arteko... La, tongola. Hori da. Zuen grabaturiko promoziorako bideoa fantasia bat da, Bai, esan biharra dakat, eskerra nahi zau emon bereziki, ondarruko herrisai, ze lagasku, beleru lagasku, guri grabaten egon diz, espazizu lagasku antzesteko, entzasateko, bai, Iñaki Maruri, kanta grabazku, ze kantan egen duzen graba euskeraz, bai, letrak euskeraz egoteko rollo tira pitxonero. Bai, hemen ez dira entzuten, sorpresa izango da, gero... Ez dirdirra izango du, tongolak? Bai, noski bai, ez dirdirra... Bueno, ja, erropakin bentsat ikusten da, dirdir, nahiko Peti suizen moten duela hor gizon arte. Abako ibeien erosita, abari edo zeuek egita. Aurreko baten batek galdetuzten, hau zein diseinadorena da, diseinadore. Bueno, batek diseinatuko ban, Bai, igual bai. Rotulkizaz edo batek edo. Tongolara baldin bagoaz,
tongo ez dakit, eta tombola ez dakit, baina jendearekin interaktuazioa edo egiten duzuela. Bai, noski bai, eta azkanean jaietan gaude, ez da gait, eta publikorekin hartu eman hori eukitzea be guretzako garrantzitsua da be bai. Bai, eta eurek eman ziguten olako zera irizpide batzuk izan ziren. Jaiak dira, jaitarako zeo zer, bakarrizketak, egongo dira, hola funtsean, bakarrizketak dira, gero gure bion arteko elkarrizketa daude, kantuak daude, horre ikusi dugun promoan ikusi dugun horren ondorengo ere bai, gero beste kantu bat ere. Musikala, orduan? Bueno, musikala ere ez dugu deituko. Bihar esan dugu, non lekua berezia dalako zuentzat, eta noiz arte. Hori da, Euskalduna jauregian egongo gara, abuztuaren 19, 20, 26 eta 27, hau da, astearte asteazken. Oso, ondo plan ederra, orduan tongola ikustera. Bai, eta gero, Ainoak esan duena, antzerkiari begira Bilboko aste nagusia luxu bat abe, bai. Asten zera mugitzen eta leku danatan badau, baina esan dako, bueno, placer bat izango da zuek ikusten juti ebe bai, eta esan duguna, geure hizkuntzan eta bar, ibili zarete bai, lagunez inguratute, zauzi, areto danatan dauz lagunek. Bai, total, pabellon 6 dauz urte berriof, ni urte berriofen pasadan urtean egon nintzen, zuzendari laguntzai lanetan, eta produzioa iruten, eta aretaz, pabellon 6 gero bestatutaz, konfetitzen, sala bebekan, Ilenia gure beste lagunen, mamamia etxen harria. Eta Carmel egongo da. Carmel edaka bonduko aretun be bai, Euskaldunan la llamaban loca. Atzo ikusi zenuten? Zein ikusi zenuten atzo? Gaur ikusi dugu, Pekados. Denbora badaukazue, ensaioak egiteko bihar estrenalde izan da, eta lankideen edo lagunen antzeslean Bueno, ja, Euskaldunan enpadronan bigaz ondio kanal, txeslonin egon gazbixotun bat, ordu bete eukiro bazkaltzeko, eta gero antzeslan ikusi, entzaxaten jarraitxu, eta lantxen gabiz. Bai, ongaz kamerinon hor etzin die, eta gero saspiretan amatxu dutxarin bat hartu kamerinon, eta saspitxatzen baina, denpori daukazue, eta Ainoak egin du, arnazketa. Ez que, oaitzek energisa asko dauke, eta nik energisa asko dauke, baina oaitzetok energisinik. Bai, asko dauke. Exagerazio, nik ez da izan lazazen bixiko ondiokan. Alere, urduritasuna badauz. Bai. Biharko estreñoaren aurrien. Bai, otxe gaina idatzizten mungixako lagun batzuk, bixar zazpiguz mungisatik. Eta bueno, ongito horrik izango zuek, eta Euskal Hertzik hauek parrandarik ez duzu, orain arte parrandarik ez duzu egin aste nagusia. Nik gomendio batzuk emango, bueno, nik baino, elederrek emango ditut. Leder Iglesias, maitia, berriro nago zurekin, lehen aurreratu duzuna oso garrantzitsua da. Hau da, parrandara baldin bazua zurrengo egunean, ajea, bijaramuna, kentzeko, ez dakita remedioak eman dizkizuten? Konta idazu? Ba, remedioren bat eman digute, hori bai egia da kaletik kale ibili garela jendearekin, eta kaletik kale orain pasealekuan ere, elkartu gara, Juan Carlosekin, Juan Carlos. Bai. Gabon. Gabon. Hementxe, itxaroten ikusi zaitut. Bai, emaztea eta alaba egon diez oran txerkia ikusten eta hemen leku hartzen zuak ikusteko. Kontatu diazuzu, hartxanda zalea zarela, hartxandara joaten zinela zuak ikustera, orain aldaketa hau zergatik? Bai, ez, batzutan, jaleoan sartu baino le, joaten ginen hartxandara kotxezan, aparkatzen zan erraz, eta bueno, zuak ikusten, apurtxu bat urrun, baina ikusten ziren, ondo. Baina gero ja, jaian sartzeko apurtxu bat giroa bizitzeko, orain etorten gara hemen antzerkia ikusten, eta zuak, eta etorten gara trenez, Lemoatik, han kotxea utzi, eta asko zerrezago. Ongi horrela errez etortzen zara, azkar. Bai. Gero, trena dauz gero bueltatzeko ordu erdiro edo, osake, arazo barik. Hori da, zuretzat abentura orduan, Bilbora tortzea ere? Bueno, ni jaietan hau hasieratik 78. urtetik. Urteren baten faiatu naz, baina, bueno, hasieratik. Abenturaren iretzat izan da gaur kalean ibiltzea eta jeari buruz ere hitz egin dugu, lehen komentatu duguna. Zer gertatzen da festaren ostean? Da gertatzen dena, beste gauza batzuen artean. Aste nagusiko 3. eguna da, eta jendea kaletik dago, giroa dago, baina gauetan ere batzuk irten dira. Nola doa giroa, nola dago jendea? Hau ikustera torri gara. Gure plana, zein da? Oso ondo pasatzea. Hori beti. Bai, asko dantzatzea, eta, bueno, lagunekin egotea. Gain pasi ditzu eta hemen, jentea ikusteko, formal badabil, niri beti. Gusten da hori, jentea formal ibiltzea. Eta formal daude? Bai, aspaldian formal dabiz. Horregaitik nago ni sozkiaz. Super ondo. Bai, pozik zaude. Bai, Eta zu ere? Bai. Bueno, lagun batzutekin etorri naz marrastera, eta, bueno, ondo doi, Marrastera esan didazu hori zergatik da? Bueno, berez gu talde bada, eta astelehenero leku desberdinetan, Bilboko leku desberdinetan marrasteu. Etxera, orain etxera. Etxera zoazte zertara? Deskantzateko. Bai. Gero, pila kargatzeko. Hori nahi nuen galdetu, gauetan atera zarete, Bai.
Eta ze moduzu ze ajearekin? Nik inoiz deko dut. Ez duzu. Aguantatu eta listo. Gaur ez dut uste. Ez. Formal ibiliko zarete. Baina, bueno, bai. Oraindik egunak falta dira. Bai, eta gehiagotan etorriko naz. Egoak ebak ibanizkio. Aste nagusia, lo mejor del mundo, mi arma. Hora biloka aste nagusia. Txoria nuen maite. Hora aste nagusia. Gora Bilboko aste nagusia eta hemen ikusten duzue Bilbok daukan edertasuna, Arriagantzokia, Arenaleko zubiak, jendez gainezka, 10 minutu besterik ez? 10 minutu baino gutxiago falta da, Alemaniatik datorren zuetxearen ikuskizuna ikusteko. Ondo laster nueni, horra, Hombre! algarara. Kontzertuek ikusten, zuek ikusi eta gero. Ikertzera, ezta? Ikerketa, kazetaritza ikerketa egiten. Esaten gabiltz, Tongola, Bilagun, Ondarrutarrak, herrikidiek, bakotxa adinez berrinetako, baina ze topo ona egin zuien zuek. Bai, oso, ugitzeketenik ezautzen du alkar, baina, bai. Bai, eta egiz esan jo, itxutegaz, alkarregaz lan etxen be bai. Eta sortu zeuek, Ainoa, ikaragarria dalako, bueno, azkenien, zeuek sortu, zeuek egin, zeuek bizi, zeuek antolatu, honek daukan landana. Bai. Honetakan landana eta erantzunkizun dana. Zer jasotzen zui horren beste lan egin eta gero, beti esaten dugulako, ez lagun antzerki gile ditugun danok, baina sekulako meritua iruditzen zain niri. Bai, hemen hau azkematen izan da, hori, jarri da Euskalduna gurekin jarri zen harremanetan, enkargu bat esango. Enkargua ez, lehen esan duguna, ez da, euskarari garrantzia emanez, euskarazko ikuskizun eman nahi zutela eraman. Espazio txiki bat ematen zigutela, eta antzeslanik bageneukan. Justo bageneukan biok estrenatu berri euskarazko antzeslan bat, baina oso laburrak eta horretzeukaten kabidarik. Orduan bakarrizketak edo zer da? Venga, animatu ginen. Orduan bakarrizketa kutsu edo ohiko ikuskizun bat izatetik, beste buelta bat eman dugu, baina zuk esaten zen, hori zerotik montatu inbar da, eta hori idatzi inbar da, hori entxeatu inbar da, hori produzitu inbar da, eta... Aste nagusiko dir hori eman behar zaio, aste nagusia berezia dalako, ugaiz badakizu landa zabiltzelako, azken aste nagusi danak, bai? Bai, urte askotan, bai. Eta esan duguna, horren besteko maila dago inguruen, zeuek ere eskaini behar duzuen mailako zeo zer? Bai, eta bueno, eta gu oso posikaz, batez be, eta ni oso posinaz, zeuk esan duzu modun, urte asko dara madalako aste nagusian, antzeslan ezberdinak egiten, eta uste lehenengoko aldia izango dela, Bilboko aste nagusian euskaraz antzestuko dudana, eta, bueno, horrek ilusio berezia egiten dit egia esan. Urteetan... Ai, biro, joi, purde jarri zait. Naiz eta Sabino Arana izan. Bueno, Sabino Arana modon horre euskaraz eta kantaten eman, eta... Urteetan egon zarete biak, aste nagusian, Bilboko aste nagusia zer den ondo dakizue zuek, ze gomendio emango zeniok orain ikusten dagoen pertsona bati ona etortzeko. Zer da zuentzat jai honek duen onina? Joder, azteko genti oso jatorra dala. Eta gero jendeak askotan erlazionatzen du gauarekin, ez da? Bilbo gauarekin, jo, baina egunak dauka... Travestipoteoa. Adibidez. Baina gero egunak, hainbat eta hainbat gauza ikusteko aukera egoten dira, eta nik uste egunari zuku atera behartzaiola. Ze gero bai da egia, gauetan edo fama daka, edo gazte zentzuen hortan, gauak bere fama dauka, baina egunean zara, hainbeste gauza egoten dira hori aprobetxatzeko modukoa da, ikusteko modukoa dela irutzen zait. Gu azken aldizen egunez bakarrik abiltz. Bueno, gitxia beixango da, Ez bakarrik abiltz, azken aldia. Gauzatxo bat, hor tartean, zuzeneko irudia da, eta, bueno, komentatzen ari garena, ez dakitzuek ikusi ahal izango duzuen, lehen ikusi dugu, gainera, Arenaleko zubia, jendez gainezka dagoela. Ikusten da jendi horre, bitu zubize beteta. Ikusten nolako giroa dagoen, gainera, aizue, oain arte izan dugun beroaldiekin, oain daukagun temperatura oso ona da. Abitu? Arenaleko zubia. Udaletxekuek. Udaletxekuek, parkatu. Bai, dana dago azken baten, zubi guztiak Arenalekoa betuta zegoen eta udaletxekoa. Bera ere, Astelena. Astelena egun honena niretzat. Oso ona. Niretzat astelena egun honena. Gazaxaua. Saiatzen nahi nidomeki edo astelena. Bai, neuri horretzek eguna gustatzen gazta, zilazki. Diskretu bariz. Bizartik aurrera Tongola. Bi egunetan, berriz izango dugu. Hori da. Asteanetan bi egunetan. Asteanetan egon gora, astearte eta asteazkenean, 19 eta 20, abuztuaren 19 eta 20, eta horrengo astean, nahiz eta aste nagusia bera bukatuta egon, mintzat,
Antzokietan egoten da aste nagusiko programazioak aurrera jarritzen du orduan. Abuztuaren 19, 20, 26 eta 27. Aste arte, aste azken. Hori da. RC memorizatzeko modua da. RC, azazken, RC, Martitzen eguazten. Zue sartu euskaldunaren web horrira eta etorri. Hori da. Hori. Gainea. Da merkiendan sarreri bebai, hori bezen hori kontuan hartu behar da. Bilboko antzoki guztietan merkiendan sarreri hori be kontutan eukitzeko da. Eta euskeraz. Parkatu, ez dau hain ondo inbertitutako dirurik antzerkira joatie baino. Hori. Zauz, errealitate bat bizitzen, errealitate paralelo bat, zoragarri pasatzen zu, beti dako zuen kasuen barre, beste kasu batzutan pentsatu, beste kasu batzutan ikaragarria egiten duzuena eta asko miresten zaituztegu, antzerkilari moduen, benetan. Baina aitzakiarik ez dago. Zer dagoeneko esaten bat duzten, dirurik ez daukadala. Ez merkia da, eleber, giroa. Jakin nahi dugu momentu honetan ze, hor ikusi dugu jende asko. Noren ondoan zaude, konta idazu? Pixkanaka betetzen ari da pasealekua eta betetzen ari diren pertsonen artean, amets aurkitu dugu, amets, kaixo. Haupa. Familiarekin eta suak ikusteko prestala. Bai, lagunekaz, gauz. Umien lagunekaz, gelditu gara gaur goizetik, goizeko 11etan hasi gara erraldoiakaz, eta ondi, hemen gauz. Egun guztia planik beterik orduan? Bai, ez gara, para. Indogu denetarik, ez da, erraldoiakaz hasi gara, gero txosnatara joan gara, bazkaltzera, sosera hartzera, eta gero paiasoak eta ondire, Marijaia ikusi dugu gainera, txosnatan, kompleto gune. Marijaia pozik dago? Bai, beti, karo, jaizen dago beti, así que pozik. Da gero joan gara Doña Kasildara, eta antze bat txikigunean trena hartu dugu, txikigunera joateko, eta antze egon gara gero hori, aurpegia margosten eta lanetarik egiten. Plan izugarria, beta bederik izan duzu eguna? Menta eta gauz. Bai, ez da? Da, zuek ikusi eta etxera, ez da, Kai? Bai, ez da? Bai, ordu edata. Beste egun batzuetan zuak ikusi dituzu ere edo zuen lehenengo gaua da? Atzo egon ginen ere, egon nintzen ni lagunekaz, eta egon ginen ikusten zela debekan antzerkie, konfetina, eta gero joan ginen afaltzen soser, zuek ikusten, eta gero kontzertura, Janus Lester eta dupla ikusten. Zenolako planak beterik dituzu, Ba, ikusten duzuen bezala, hemen jendeak planak ditu egutegian, orduz ordu. Aktibo izan behar gara lako. Azten nagusian, oso ondo. Familia ere, lehen komentatu duguna, publiko guztientzako ekitaldiak daude, antzokira joateko ere umeekin aukera asko, eta suak ikusiko ditugu 3 minutu barru. Badakizue, 3. Lehenengo kanpaikada. Zarrastari. Ainoa Ugaitz, subzaleak, zer da gehien gustatzen zaizuena? Ni palmerak. Palmera? Niri zarati. Hori bebai. Hori pentsaldo. Horiek bai, baina beste, Zelanda, Japoniarra, Zelandako izena? Karkasak, Shizuka edo. Bai, Japoniarra. Bai. Niri zarati guztetan gazta, niri amatxurako traki, bai. Niri urre kolori jausten da nint. Bai. Ni hoxe. Eta justo atzo egon nintzen zuen saioa ikusten, eta esaten zuten edo, gehientzuenok esaten zuten, como que atzokoa nahiko flojito edo, nik etxetik ikusten dituen, etxetik ikusten da, egon nintzen telebista eta lehiotik ikusten. Etxean ondeko zu ba, Gero esan dutzuet, gero esan Jakiteko nondik ikusi Eta hori, etxetik ikusten eban zuak eta zuen telebistako programi. Eta nire ondo, nire atzoko guztadaztan. Da honen, hemen izaten, nik ez dut gauza horren ikusi. Iruditzen zait niri benetan... Zapatukok ez gaztan guzta. Zu artifizialan kontu edala askotan, momentu eda berezide. Bai. Momentu norekin zauden, eta... Atzo bakarren noan, Ez, bai dinot, bai igual zentzen txakor edo gogoz edo... Eta momentu baten ondo harrapatzen bazaitxu honek, hau gozatzeko eda. Eta zapatun justu horra Arriagan egon gineala eta gero lagunakin horre egon ginean sartzen. Eta zuak ikusten da, jendik ezaban horri mutie boikota edo etxen da, zen momentatzen hain kantzatan eguan, holan leposkarritxon txenleko baten da, hori zaten da? Hasi, egin gora bai. 33. edizioa Bilbao Hiria Su Artifizialen lehiaketak, eta esan dugu gaur Alemaniatik datorren, Biesel Suetxeak eskainiko duela ikuskizuna, gozatu egingo dugu seguru, bueltan apuntiek hartu eta puntuazioak eta, Puntua,
Beisel suetxearen, Beisel Piroteknik izeneko suetxearen kolekzioa ikusi ahal izan duzue zuzenean, nik uste dut honek eztabaida sortuko duela. Ze erritmo aldetik motelak, azkeneko traka. Ritmo aldetik! Eder! Zer diot jendeak! Ba, Leirerekin gaude, Leire, nola ikusi dituzu? Ondo, bikainak esango neban. Bai, politak, bai, kolorea, hortze egonda ez da urdin polit bat, eta traka txikitxo bat hor erdian, bukaerakoa igual, falta izan zaigu hor potente ibiltzea, baina orokorrean oso ondo. Zerotik amarrera. Ba, ni 9 bat emango. 9 bat? Ba, nik uso, baietz, Beti erlatiboki ikusi beharko dugu, ez da? Ia besteak nolakoak dien, baina bikainak nik uste. 9 bat. Leire, bederatzi, Leire, uala! Agure, Leder. Leirek egun hona eukidugu gaur. Erto! Pozik da! Bai, pozik da! Ainoa, zer? Artxandatik dator Leire. A ber, ni negoan pentsaten 6 bat ipintxeko, baina berak behatzen motzen ez, 7 zangoro, tobeto gelditzeko. Nik neukan 7 pentsata be bai, motibatzen laguntzeko eta biharrin jarraitzeko be bai. Ze igual alemanetik onuzkun, ba igual trailerrin zoze galdu da be bai. Bai, segurazki. Bai. Iasi, zer iruditu Ba, 6 bat oso egun hona daukadalako nire. Bai, dani behar zandatik natorrelako. Eta 6 bat, venga! Zazpi bat emango dugu. Venga, zazpi! Lehen aldia delako eurentzat. Gumako oiez, biharren izango gara, ondo segi! Kerrik asko, regoti erren plazer batzuekin gauero gotie.